Gaur erakutsiko dizuet unibertsitatea, baino ez unibertsitatea. Erakutsiko dizuet nere kafetegi gustukoena eta zuzenbidekok daukaun liburutegi polita. Bo lagunok, ba bai, ikasten nabil, hemen juerga bai, baina ikasi be bai. Ta ni banoa gune unibertsitatera, eh? Baina zuek gure oso unibertsitatea ikusi, lasai, ez dut klase normal batera eroango. Gaurkoan bideoklip batzuk grabako dugu. Ikusi gure duzue? Aste honetan unibertsitateak ikusiko dituzue. Ni Loiolako Unibertsitatean nago. Eta, bueno, oso berria da eta espero dut asko gustatzea. Aste honetan klasea zatozten nerekin eta erakutsiko dizuet Lilejamarreko telebista eskola. Nire inguruan ikusiko dituzun bezala pilo bat dauzkagu. Eta dia, plato ezberdinak, eta baita dauzkagu postprodukzio, sala piloa, audioa, lantzeko, edizioa lantzeko, baita dauzkagu gela bastante guk lan egiteko, eta baita ere, piloa gela, eserita egoteko, sofakin gure artean hitz egiten. Bai, astelehena, klasea joateko ordue. Bagoaz ja unibertsitatera bidean, hau da 18 de julio. Hau ja unibertsitatean, hau da atea. Hor daula kantina, erosteko janari eta hori. Osea, bueno, eraikin guztie da fakultadekoa. Osea, dire da komunikazioa eta diseño eta bistak ikusi. Bueno, ikusten duzun moduen eraikinek dekoz lau pisu gorantza eta bat berantza, hori da telebista platoa, oraintxe joango gara bertara. Ba, izan dugu gure lehenengo klasea eta egia esan joan da super ondo. Irratia eta audioan inguruko, postprodukzioaren inguruko asignatura bat. Eta ez dago azterketarik. Lanak dira eta egin behar ditu podcast bestelako batzuk eta super kontentu egia esan. Orain joango gera zerbait bazkaltzera, daukagulako kriston gosea. Hemen atzi dizuet nire lehenengo eguneko zatitxo bat, eta gero kontauko dizuet nola nijoan. Lehenengo klase eguna da gaur, eta ja berandu goaz. Ja martxa egin du busak. A ber, kontuan hartu behar da ez dakitela italianoz. Eta hemen egon gean denboa dana Espainiako Erasmus jendeakin pasa dugu. Plaza honetan onira jutia baino beste gauza gehiago ohituta gaude. Baina bueno, guri honi soportal hauetako baten da. A ber, aurkitzen. Bueno, orain azalduko dizuet nola dagoen bananduta unibertsitatea. Bi pisu ditu eta hiru bloke. Goazen barrura. Covidaren asuntoarengatik, sartu behar gea hemendikan. Blokeak dira, lehenengo blokea A da eskailera hauek dena. B hori eta C atzeatzen dagoena. Hemen daukagu Relaciones Internacionales deitzen dana, eta justu ondoan daukagu deitzen dana, Salón de Actos. Eta gaur etorri gea, liburutegia, ze nahiz eta Erasmusen egon, lanak ere egite ditu. Aste honetan entregatu dut, ostiralen esei bat, orduan, hoi bukatzea etorri gea honea. Baino lehenago dala, pixkat, waste zero eta ekologikoa, eta orduan, honea etortzea normalen kafe hartzea, hoi bai, 3 eurok ez dizkigu inorrek kentzen, kafe hartzeko, baina bueno, behintzat goxoa dago, así que merezi du. Bueno, hementxe platon aurkitzen dira oraintxe bertan backstageen, no? Tramankuloz ingurauta. Eta hau da, daukagun, platonetako bat, eta gero dauzkagu goran baita audio sala bastante. Bai, lagunok, taldea badabil helduten ja, eta nik, erabiliko dut Ronie. Bueno, lehenengo gaz amaitu dugu, orain bagoaz bigarrenan bila. Sebas, ¿qué tal ha ido hoy el día? Muy intenso, pero salió bien, salió todo bien. Ha salido bien, así que... Oso ondo. Oso ondo, ahí estamos. A ber, unibertsitatea, pixka zaharkituta eta txikia izan arren, egia da bizitza asko daukala. Bueno, gaur konkretuki ez, que gaur astelehena da eta hemen festak dira. Baina, bueno, egia da jende asko dabilela hemendik. Hasi behar dugu ja portugeseko kurtsoa, porque ez naiz enteratzen ezertaz, osea, super complicao. Así que pixkat espabilatu egin behar dugu. Kafetegia dugu, oso handia dana. Hemen eliza daukagu eta beste aldean liburutegia. Nori gustatzen zaio unibertsitatera joatea? Neri ez, zuei ezta. Badakit. A ber, esango nun ondo, baino egia esan ez naiz askotaz entera. Provare attraverso una costruzione temporale. Atea gea klasetikan eta pizza zati bat hartu dugu. Merezi deulako, aizu, gure lehenengo eguna. 4 to 6 weeks later. Klasea joten jarraitu dugu, eta ja belarria bastante egin zaigu, hobeto goaz, eta ba, hori, azterketak, lanak eta hori dana egiteko moldatzea. Hori bai, Google Traductor, best friend forever. Hala. Aste hontako erronka. 5 euroko aurrekontuarekin, ba etxetik kanpo afaltzea. Honekin egia esan ez dakit bazkadu ahalko eten, gosez geratuko naizela, hoi seguro. Nik afaltzea aukera dut, porque gaua asko gustatzen zait. <laughs> Pentsatu dut Too Good To Go aplikazioarekin, ba nere afaria hartuko dala. Nik uste dut erronka interesgarria egin dezakedala. Zergatik? Ikusi, ikusi. Aste honetan ez nago Coimbran, nago Erroman. Wow. Etorri gela Italira 34 egun pasatzera. 5 euro dia 4,00 pound, baina bueno, saiatuko naiz hau baino gutxiago erabiltzen. Bialtzizkiot animo ke bai Maiderrei, ze seguramente Maiderk bai oso zaila aukiko hu. <laughs> Zurinen animok asko eskertzen ditut, ze beharko ditut, benetan. Hala, goazen juergan. Bueno, urten gara oraintxe bertan klasetik, bera da Roman, da frantsesa. Bueno, Roman, ¿a dónde me has traído? Estamos en el mercado de Puerto porque creo que hay comida barata. Ongi etorri, gora eskatuta. Gora eskatuta. Pizza casa deitzea hau eta gure bigarren etxia bezalakoa. Prezio diferentziak daue, baino bat dago margarita pizza 2,50ean. Horregatikan etortze askotan, ba hemen parranda baino lehenago afaltzeko o parranda eta gero, ba, jateko pixkat. Pizzak 9,8, hemen ez da Italian bezala Eider, 2,50. Merkenak 10 euro. Uni ondoan dago taberna kafeteri moduko bat, eta hor, lehenago ere bai egon naiz, eta ustet 5 poundengatik ero erosi dezaketela, ba, sandwich bat edo wrap bat, o panini bat, holako zeo ze. Tagliatellan gaude, eta bueno, itxiten gaude gauzak emateko. Eta pixkat urduri nago esan behar dut, eh? Baina bueno, badator, badator, badator. Ba, topa gara euskaldun bategaz hemen. Aupa, soy Verónica y le mando un saludo a mi familia de Otxandio. Bueno, ba, hemen merkatutik buelta bat emoten lortu dugu ardoa gratis. Hasi gara ja tripa betetuten. Italian oso famatua da pizza al taglio, dala pizza zati bat ematen dizuela, ba, hori, 2,50eatikan edo lo que sea. Baina ez, nik hartu dutena, eta nere sekretua da toki hau, ze 2,50eatikan pizza oso osoa dator. Kriston goxua. Eiderrekin hitz egin dut eta Bolonia nahiko merkea da, honekin konparatuta. Así que egon naiz begiratzen, uste dut badakidala nora joan. 22 euro. Hemen ez da. Eta normalen karteletan oferta jartzen dituzte, osea, que 22 euro oferta, ez zait oso ondo etortzen. Bueno, justo oraintxe eskatu deu, eta emateu, erronka factible izango dala. Eskatu deu wrap bat. A ber, Roman, ha sido todo super caro. Un poco, sí. Oraindik ez dugu bazkaldu eta ni gose naz. Bueno, gauzak hartu ditugu, ez dakigu zer den, baina bueno, espero dugu gustatzea. Bueno, ba, etorri gara Trastevere auzora dela agian auzorik politenetariko bat. Eta probatu dugu hemen pizza, daudela oso merkeak. Hemen saltzen dituzte pizzak 2 eurotan, oso handiak ez diren pizzak. Baina, bueno, horietako bi eskatuko ditut. Kebapen gare, hauek afaltzen ari dira, ni pixkaten bide pasatzen ari naiz. 9 euro, 8,9, 89 korona, presupuestotik pasatzen. Beitxu, dekogu izozkiak! Baina eske horregaz se nos va presupuestoan erdi. Ah, macho maitie. Bai, atera gea lekutik, así que nik uste dut erronka ondo bete duela, jan det ikusi zuena, wrap hoi Nik hori zituela barrun, ba, oilaskoa, jamon yorra, gazta, lechuga, tomatea, de todo zeukan. Jan det postrea zala brownie antzeko bat, eta hoi indeu erdia. Orduan, ba, biak batuta izango zian 5 pound. 5 euroengatik hau guztia hartu dugu, eta garrantzitsuena janari hau ez dutela botako. Bueno, lagunok, ba, azkenan etorri gara Armeniara, dala kebab moduko bat. Eta, ba hori, hemen bazkalduko dugu. Azkenengo zatia. Eider, itxura ona, baina nirea hobeto. Ja, tripa beteta, parranda guaz, eta hurrengo aste arte. Mantxak jaten ari naiz. Ai, Nik, ama. euskaldun tradizio bat segi dut eta izan da afaldu denbora galdu. Orain sandwich bat egin beharko dut hemen. Aste hontako erronka niretzat. Nik uste dut, erronka oso ondo bete detela, gosez behintzat ez nago, gehiago jango nula bai, seguro. Gosez ez naiz geratu, así que ondo. Zuriñe ez zabiz jaten. Ai, ama. Lagunok hor zauzi, eh? Ze bai, heldu gara ja, txun, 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 txurran, programan erdire. Wow, sei aste ja. Gure kontakizunek kontetan, gure herrialde ezberdinetako ezberdintasunak ikusten, ezta? Dantzara jarraitzen dut. Nabil sano sano jaten, ei ama? Zaindu, eta datorren aste arte. Ez dakit inoiz Portaventura joan zaden, baino caída libre, ba, hori da nire diruan boltsa. Ja, saiatuko gea diru gutxio gastatzen, erritmoa jaisten berriro, jaitsi genuen, baino, vamos, eta hori, ondo jarraitzea. Bideo grabatzeako orduan, ba, bai ikusi naiz pixkat seria neola, ekarri dit hausnarketa batea. Askotan ba, kamara aurren jartze geanen da ba, bizitza errealen bezala, ez? Instagramen beti aurpegi ona barra utopikoa jartze dugu, ez? Ba, bideotan da pixkat iguala, ez? Emateu beti irrifartxo egon behar deula. Esan nahi nuena da ez deula zertan beti, irrifartxo atera behar, nahiz eta, laguntze hon. Aste honetako erronka pila gustatu zait. Hasiera batean pixkat zaila iruditu zitzaidan. Too Good To Go aplikazioa, denbora bat luze batez probatzeko asmoa nun, eta bueno, aukera izugarria izan da. Azkenean ondo afaldu dugu eta janaria ez da bota, beraz, zuek ere bai probatu behar duzue. Hurrengo aste arte, guapos y guapas. Mila muxu eta ondo lo egin. Ze zaila izan zen, Erroman, 5 eurorekin ezin genuelako gauza askorik egin. Zen super divertigarria bilaketa hori, benetan geundela. Leku batetik bestera monumentuak ikusten, eta nire lagunek eta nik jatetxeren bat aurkitzen edo, janaria eskaintzen zuen lekuren bat aurkitzen, nik erronka betetzeko. Mertzi, kolegiz, laguntzagatik. Aste honetako hausnarketako, esan nahi lehenengo gauza da, elurra daukaula, ja! Oso pozik nago. Ilusio asko egiten dit. Gaian ingurun unibertsitatea erakutsi dizutela. Egia esan gustua nago klasetan, iruditzen zait bastante interesgarrik diala, asko ikasten ari naizela. Eta da, ikasteko beste modu bat egia esan, ezberdina dana. Euskal Herriko metodo ezberdina da, asko gaina lanean fokauta. Eta orduan hori, oso pozik. Pixkat Hobera noa, lotara noa. Bueno, behan nago. Bueno, ba, badirudi, 5 euroren aur. Bueno, banekin... Eta turra, no, harrituta. Harrituta. Harrituta nago. Oh, there's vegan burgers. Bueno, lagunok, badarogu hemen buar... Bueno, lagunok, badarogu ja hemen moment... Mola... Joder! Osea, no va a pagar la moto. Ala, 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 ala. Ta hemen edozein izkinatan. Eta lagunok, zuekaz gaur gauzatxo. Baina, bueno, badekot zue... Non dago kotxea? Non dago kotxea? Ere bai, erronka mierda. Bi azal honekin dator. Ez naiz gogoratzen ze esan behar nuen. Ai. Kaixo, ni